Roka eta punka sortu orduko ohartu ziren denak, oholtza gainean nortasuna eta karisma izatea, ia ezinbestekoak zirela arrakasta lortu ahal izateko. Horrek, jarrera bat eskatzen zuen, aldarte bat. Munduan barna, arrakasta izan duten ia talde guztiek denak ez esatearren, faktore hori oso kontutan hartu dute. Nola aztu, Mick Jaggerren pasioa edo Johnny Rottenen indarra. Nola bizi zen zuk? Nahita nahi ez, ba, munduko begi gehienak, kasuntan ertzainak era bairatzen zutenak, zuri begira gotea, ero kasuntan formalari begira gotea. Egi ez dema nima izut oso gaizki. Oso gaztean itzelako. Eta jaso gendun erantzuna, bapatean jasotako erantzuna, izugarri izan zalako. Pasaginen egun batetik bestera, ez da? Baina egun batetik bestera. Miseriatik. Hori da. Pasaginen esparru, bueno, ez, pribatu batuetik, ba, esparru publikora, baina, osea, izugarrie. Eta hortik jasotako kolpea, ni behintzat, ni bizi izan una oso kaltegarri izan zen. Gertokiaren gainetik iragaiten diren hautzei bortitzak, hortzez mugatutzat, jo ditzazke zunean. Karismatikoa da, badaukarro puntu bat, eszenarioa jatera joaten zen, eta hori beharrezkoa da, ez? Garin, bai, egote hori, mugimendu horiek oso sensuala zen, sustendien azten zela bestuten beran betaurrekoekaz, beran txapelagaz. Eta Gari izan da, the perfect frontmana alde horretatik, ez? Eta ez du izan, ez du bere burua izkutatu, baizik eta kontrakoa, ez? Proiektuan azkenekoa sartzen ni izan nintzen baita ere, eta bapatean ikustezu kriston responsabilitatea zure gain, eta hori kudeatzea ezan posible, ez? Baino, hombre, nik uste gaina gertatzen dana da olako prozesuetan guztia azeleratzea ala pila bat. Kriston abiadura hartzeu bapatean, eta nik uste 11 urte horietan izan ziala olako momentu bereziak, ez? Eta momentu berezi horietan patxaraz disfrutatzea, digestio on bat egitea guztiarekin, ez? Ondo rumiatu guztia eta, ba, nik uste izango litzatekeela asko ze baikorragoa bizipen bezala. Hori da, abeslariok dakagun arrisku importantena, ez, talde batean. Eta nire kasuan, ba, oso baizik kuratu da. Baina oinarrian musikak kantua behar du. Kanturi gabe ez dago ezer, airea. Eta horixe zen ertzainakek zeukana, kantuak, asko eta onak. Zeregin horretan ordea, Josu Zabala aritzen zen nagusiki, taldeko liderra. Bai kantuen doinuez, bai kantuen hitzez ere. Sormen ikaragarri erakutsi zuen Zabalak ertzainaken 15 urteetan. Normalean nik ideiak eramaten dituen puntu bateraino nahiko helduak eta gero guztion artean hori bai. Buelta asko eman da, eta lantzen, eta kriston lanarekin. Esan behar da, oso langilea ginen. Gu musikari bezala oso eskasa ginen. Eta horrexiatik sartzen genituen hainbeste ordu. Guk ensaiatzen genuen garaian ordu piloa egunero. Kantak, Josuk egiten zituen kanta horiek, gaina ez ziren kanta rezak. Oso komplejoa zian, eta, bueno, horretarako nik uste, danon artean,
hor bai sortu gendula olako kolektibo potente bat. Gueltzen ginen edo zein herritara eta esatean bezala a campo contrario con todo el partido perdido eta irabazi egiten gana. Ez dut ezer inoiz, ez dut ezer inoiz duri esateko. Oiturazko egunkariek eta irratiek ere ez duketen.